me da igual amarrurtearte dedo, bueno, pilotari, eta gehiago amarrurte baino gehiago ere bai, pilotari veteranoak asko duten ziren, ez? Igual bigarren maian, o biziko maian ebai, baina, bueno, pixkanak aldatzen joan da asuntoa, eta, bueno, pixkatu hor dut. Esaten, alde bezala ba, figurak daude, eta gero, ba, ba bueno, esak apostatzen duen egin bat, ba, pilotari gaztekatik, eta nahi ongi dutzen zaitu. Empresa